Ehunekoak magnitude zuzenki proportzionalen kasu partikularra dira. Erlazio baten portzentaia ezagutu nahi dugunean, edo portzentai bat ezagututa balio erreala. Bideo honetan, hiru adibide azaltzen dira. Demagun, 200 ikasletik 150 gainditu dutela lehendabizikoan kurtsoa. Ehunekoa ezagutu nahi dugu. Hiruko erregela erabiliko bagenu, datuak aurrekoan bezala jarriko genituzke. 200 ikasle eta 100 ikasle, 100 jartzen dugu, portzentajea kalkulatu nahi dugula, eta portzentajea 100etik delako. Ez ezaguna da, 100etik zenbatek gaindituko duten. Biderketa gurutzatu eginez, ekuazioa modu honetan geratzen da. Eta ebazteko 200 zenbaki hau ekuazioaren beste aldera zatitzen pasa behar da. Kasu honetan, 175 gainditu duela ateratzen da. Bigarren kasu honetan, 100koa ezagutzen dugu. 153 ia erabiltzen dutela lanak egiteko. Eta gure ikastetxean 524 ikasle balin badaude, zenbatik erabiltzen duen adimen artifiziala ezagutu nahi dugu. Ikasleak 524 ikasletik. Gure benetako zenbakia. Zenbatek erabiltzen duten adimen artifiziala da ezagutzen ez duguna. Ezagutzen ditugun beste balioak dira 100 ikasletik, 153 ezagutzen degulako, 203 erabiltzen dutela. Biderketa gurutzatu eginez, 100x alde batean gelditzen da, eta 524 bider 203 bestean. Hau, ebatzita, 229,62 ikaslek erabiltzen dutela, ateratzen zaigu. Enuntziatu honen arabera, zentzuzkoa izango litzateke emaitza hau borobiltzea, eta 230 ikasle jartzea. Azken adibidean, igoerak azalduko ditugu. 100koak asko erabiltzen bai dira, igoerak eta jaitsierak adierazteko. Demagun, 23-24 ikasturtean, 25 lan ordutan bukatu zirela arlo bateko zereginak. Eta hurrengo ikasturtean, behar izan den denbora 115 igo dela. Zenbat denbora beharko da kurtso honetan, hiruko erregela erabiliz, 25 lan ordu erabili dira, eta hori 115 igo bada, ekuazioa ebatzita jakin dezakegu zenbat den 25 orduren 115. 3,75 lan ordu igo da. Beraz, zenbat lan ordu behar dira orain? 25 115 hori gehitu beharko diogu. Beraz, orain behar dena 28,75 lan ordu behar dira. Edozein kasutan, badago hau modu erresago batean kalkulatzeko. Igoerak kalkulatzen ditugunean, 100koari bat unitateari portzentajea gehituta. 115 denez igoera 1,15 izango litzateke. Ikusten dezenez, emaitza berdina ateratzen da.